grabatzen ari garen unean gaueko 11:44 igaro diren honetan, Jakak eta Ugartemendiak Zubizarreta eta Arangurenen aurka Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten binakako beseriego San Fermin torneoko amultzoko hirugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Norgehiagoka erabakigarria zen, irabazten zuena finalera joango zen, galtzaileak berriz agur esango zion txapelketari, Jaka eta Ugartemendia ziren favorito eta ez dute hutsik egin 22 eta 20 irabazi ostean. Azkenerako partida estua izan da, biek ala biek murua eta aldabe bikoteari irabazi zioten, Jakak eta Ugartemendiak apur bat errazago 16 tanto egin baitzizkieten, gehixeago kostazitzaien azkenerako Zubizarreta eta Arangureni, eta gaurkoan elkarren aurka jokatu duten norgehiagoka hau erabakigarria zen eta alaxe jokatu dute. Hala ere, gauzak ez dira bat ere ongi hasi irai Zubizarretarentzat, berotzen ari zela buruan sekulako kolpea jaso du, odol jarioa hasi zaio burutik eta ondorioz aldageletan egon behar izan da denbora luzez eta horrekin batera jaialdia apur bat atzeratu egin da, baina azkenerako arazori gabe jokatzeko beta izan du. Egia da hor 3-1 zioa zela, Jakak hasiera bikaina eman baitio norgehiagokari, Jakaren inguruan hitz egingo dugu bideoan zehar askoz ere sakonago, baina partida bikaina jokatu du, eta Zubizarretak berriz 3-1 zioa zela, aldageletarako bidea hartu du berriro ere. Hor nik uste pilotazale bat baino gehiago eta oroar Labriten zegoen jendea izutu dela, ezen harritzekoa, izan ere jaso duen kolpea beldurgarria izan da, zuen odol jarioa are beldurgarriagoa, baina hala ere gero aldageletatik bueltan grin handiarekin eutsi dio eta partida ondorioz normaltasunez jokatu ahal izan du. Hasiera horretan hala ere, Jaka eta Ugartemendia nagusi izan dira. Ikusi dugu Jakaren helburua zein zen Ugartemendiari norgehiagoka ahalik eta gehien erraztea, bai baitakigu oraindik ere atzelari gaztea dela eta apur bat kosta egiten zaiola askotan atzeko pilotetan eta batzuetan boteak ere jan egiten duela, eta Jaka horrein jakitun sekulako jarrerarekin ikusi dugu partida hasieratik eta amaieran gainera sari potoloa izan du. Gero ordea Zubizarreta eta Aranguren aurreratu dira, Jaka asko sartu da jokoan, esan dugu, eta askotan jokoan asko sartzeak pilota gehiago galtzera ere eramaten du pilotaria. Horixe gertatu zaio Jakari, azken finean hainbat pilota txapara joan zaizkio, bai gora, bai beko txapara, klase guztietako tantoak izan ditu, eta hor ere ikusi da aurrelariaren eta atzelariaren artean azkenerako ez dakit zenbaterainoko aldea izan den, baina alde ikeragarria egon dela pilotakadei dagokienez. 12 eta 11 iritsi dira lehen etenaldira, gero Jakak eta Ugartemendiak ez diote partidari aurpegia galdu. Jakaren laguntzaren ondorioz Ugartemendiak ere oso partida zuzena jokatu du, lehen zatian esate baterako soilik pilota bakarra galdu du, baina egia da orain 2 aste ere Atanon ikusi nuen Gorka Ugartemendia jokatzen, eta bertan lehen zatian ikeragarri kostazitzaion, Alberdi eta biak ez ziren bat ere fin ibili, bazirudien gainera 10-2ko emaitza horrekin Espositok eta Erostarbek nabarmen xamar eramango zutela hirugarren norgehiagoka hori, baina azkenerako etzen horrela izan. Gorka Ugartemendiak bigarren zati ikusgarria egin baitzuen, nabarmen agindu zuen atzean, Xabi Erostarbei jaune oro 8-9 garen kuadro horretan izan zuen, baina gaurkoan lehen zati horretan batez ere ez du pilota arrotu, eta horren ondorioz Aitor Aranguren eroso ikusi dugu. Partida oso ona jokatu du Arangurenek ere, sekulako hobekuntza egin dute aurreko norgehiagokatik gaurko norgehiagokara honetara Zubizarretak eta Arangurenek. Aurrekoan Aitor Aranguren oso garbiak ziren pilotak partida hasieran batez ere galtzen ikusi genuen, eta gaurkoan ez ditu hainbeste galdu, gainera defenditu ere ongi egin du, eta horren ondorioz pare-parean iritsi dira. Gero baina berriz ere Jaka eta Ugartemendia joan dira, apur bat markagailuan Jakak sekulako partida atera du, esan dugun bezala, errematearen bidez, atzera botatzen, jarrera 10-koa izan du, ikeragarrizko esperientzia erakutsi du, eta nolabaitean ez, teorian esan dezakegu Jaka lehen mailako pilotaria da, bigarren mailako txapelketa honetan edo teorian beserie maila deitzen zaion honetan ibiltzen direnekin ongi soberan ibiliko da, baina hori kantxan demostratu behar da, eta gaurkoan Eri Jakak hori kantxan bertan demostratu du, eta
horrek ematen dio nik uste balioa eta berak ere horri balioa emango dio inolako zalantzari gabe. Lana egin behar zuen, lana gogotik, zama handia hartu du bizkarrean eta ongi atera zaio azkenerako. Gero baina Zubizarreta eta Aranguren aurrera iban dira, nik uste iraitzi ere apur bat, zantzu batzuk edo geratu zaizkiola, buruko kolpe horrenak gero etzebilen, santu pilotalekuan tanto gutxi amaitu ditu, beldurrez ere ikusi dugu zenbaitetan, oso ongi defenditu du, hori azpimarragarria da, baina aurrean Jaka oso on bat izan du, eta gainera hasieran gertatu zaion horrek ziur ez duela lagundu. 18 eta 17 iritsi dira bigarren etenaldi horretara, eta hor pilota gastatuta eta behar bada bakarren batek hartuzko zuen urdinen aldeko joera, baina ez, Jakak jarraitu du lanean, efektuaren bitartez, Ugartemendiari soilik pilota erosoak utziz, Gorkak eren ikuste maila hobetu duela bigarren zatian, batez ere pilota geixiago arrotu du eta Aranguren apur bat atzerago eduki du hasieran, oso eroso aritu baita Aginagarra, eta azkenerako 22 eta 20 Zubizarretari azken pilota txapara joan zaio, 20 eta 21 ere hurbildu dira, eta benetan hemen azpimarragarria noski Jakaren jokoa, inolako zalantzari gabe ikusgarria amarrekoa eta txalotzekoa izan da benetan, eta gero gainera iraitz Zubizarretarena ere, nola baitean pozgarria izan da partida normaltasunez jokatu ahal izan duela Ataundarrak, bihar behar bada min emango dio buruan, baina gaur bederen normaltasunez jokatu ahal izan du eta horrek esan nahi du kolpea ez dela haratago joan, eta bestalde ere Gorka Ugartemendia beretzako oso final berezia izango da, lehenengo hau San Ferminetako beserie txapelketako hau, jada 3 urte badara matza profesionaletan lehen finala izango du, nola baitean, final bat izango baita, eta benetan sekulako litzake beretzat ere inolako zalantzari gabe, irabaztean on eta Iruñean ez pilotariarentzat udako zirkuito luze honetan oso plaza berezia denean. Beraz, gogoratu, Jakak eta Ugartemendiak 22, Zubizarretak eta Aranguren 20, Jaka eta Ugartemendia binakako San Fermin torneoko B serieko finalean.